Nafarroko EH Bilduko Adolfo Araiz parlamentariak eta Fernando Anbustegi Baztango alkateak erdizko proiektuaren kontrako alegazioak aurkeztu dituzte Nafarroko Industria eta Transizio Ekologiko eta Digitalerako departamentuan. Zarre Egoitzetako lan hitzarmen duinaren aldeko mobilizazio eguna egin dute ELA eta LAB sindikatuak. Aierdi kontseilariak nekazaritza lurretan ongarritze organikoaren erabilera positiboa ikertzen duen saiakuntza bat bisitatu du. Nafarroak Errioxarekin eta Euskadirekin batera larrialdi kasuetako koordinazio hobetzeko simulakro baten parte hartu du. Iruñak sexu eta genero aniztasunaren eta LGTBI berdintasunaren lehen plana onartu du 2028 arteko udal ekintza arautzeko. Parjap 2024 parke eta lorategi publikoen kongresuak 500 pertsona baino gehiago bilduko ditu Iruñan naturan oinarritutako soluzioi buruz eztabaidatzeko. Nafarroak dantza garaikidea lurralde osoan ikusgai jarri du DNA 2024 edizio berri batean. Ipar martxa hastapen ikastaro antolatu du Lezakako San Fermin erretiratuen elkarteak. Nafarroko EH Bilduko Adolfo Araiz parlamentariak eta Fernando Anbustegi Baztango alkateak erdizko proiektuaren kontrako alegazioak aurkeztu dituzte Nafarroko Industria eta Transizio Ekologiko eta Digitalerako departamentuaren aitzinean. Adierazi dutenez Magnesitas Navarra enpresak egin nahi duen meateki proiektuak ez ditu ez lur komunalak, ez landa mundua, ez abeltzaintza estensiboa, ez da baztandarren borondatea ere defendatzen eta respetatzen. Gobernuak ez lituzke multinazional baten interesak defendatu behar. Horregatik premiazkoa da proiektuaren onarpena baztertzea. Dakizuenez, aste honetan bukatzen da epea Artesiagan, Magnesitas de Navarra elkarte merkantilak aurkeztu duen proiektu bati alegazioak aurkeztuko epea. Guk talde parlamentario bezala alegazioak aurkeztuko ditugu, hau prentzaurrea bukatuta gero egingo dugu hori eta erregistratuko ditugu gure alegazioak, eta uste dugu edo gure ustez proiektu hau proiektu honek ez du babesten landaremua, ez herri komunalak, ez ganaderia estensiboa, ez da, eta batez ere honetan azpimarratu nahi dugu gure mezua, baztanen borontatea, baztanen herritarren borontatea ez du errespetatzen. Hemen ikusten duguna da, gobernua multinazional baten alde jarri dela, interes foraleko proiektua izendatu zuelako, eta gure ustez gobernua jarri behar zen baztanen herritarren alden, eta ez, esaten dudan bezala, multinazional baten alde, interesa horien defentsan. Gure alegazioak ere mutan labur bitzen dira, orain oso labur egingo ditut, norbaitek nahi baldin baitu pasako dizkigu alegazio guztiak, baina lehenbizikoa da, eta kontuan hartu beharko da, bai udalarena, bai Baztango udalarena zein Esterribarren udalaren autonomia printzipioa eta eskubidea urratzen dela, guk uste dugu horrela dela. Azken finean kontuan hartu beharko da, proiektu hau izango dela udalaz gaindiko eragina izango duen proiektu baten bidez garatuko dena, eta proiektu horien bidez udal autonomia bertan bera gelditzen da. Eta gainera, kontuan hartu beharko da, 3 aldiz, bai Batzar Nagusiak zein Baztango udalak berak, herri konsulta saiatu dela tramitatzen, jakiteko benetako borontatea zein den, herritarren borontatea zein izan den, baina 3 aldiz ukatu zaie aukera hori. Bigarren arrazoiak kontuan hartu beharko dira, gune babestu batean kokatzen dela Artesiaga, kasu honetan Natura 2000 eremuan, eta Natura 2000 sare hori kokatzen da aldude babestutako eremuan. Horrek esan nahi du, muga asko daudela, badugu aurrekari bat, eta da Silbeti duela urte enpresa berak saiatu zen egiten proiektu bat, eta bertan berak gelditu zen hain zuzen ere horrelako gune babestuan kokatuta zegoelako, eta naiz eta kasu horretan Silbetikoan
eremu txiki batean kokatuta, tribunalek erabaki zuten eragina izango zela eremu osoan. Kasu honetan, 123ko superfizie hartzen da eta ikututa egongo zen proiektu honekin, beraz, guk uste dugu Zilbetikako egon ziren, Zilbetiko proiektua bertan bere usteko ziren arrazoiak oraingoan ere eta jurisprudentzia ikusita mantendu beharko liatekela. Eta hirugarrena, izango litzateke Baztanen bertan, eta horretaz orain Fernandok itzingo digu, zenolako eragina izango duen bere ekonomian, bere abeltzain eremuan eta herri komunaletan. Eta herri komunalek nolabait herriari edo behintzat abeltzainei ematen zaizkien onura ekonomikoak. Horregatik, eskatzen duguna da, aintzat hartzea gure alegazioak, eta espero dugu gobernuak aintzat hartuko dituztela, eta bertan bera geldituko dela proiektua. Magnesitaz Navarrasek Erdizen, Artesiagan egin nahi du bere meategi berria, ez? Gogoratuko dugu Erdiz zer den. Erdiz, Baztango herri lur komunal, Bazkaleko komunal handiena eta obrena ere bada, kalitatez. Eta mendez mende alaxen mantendu dute Baztango milaka abeltzainek, ez? Milaka abeltzainek beren azindak eramantuzte Erdizera alatzera, bazkatzera, eta ez da iraganeko kontua, orain hauniz dira bertara beren aziendak alatzera, bazkatzera eramaten dituzten familiak. 2023an, erraterako, azken datua, hoixe da, 450 familia izan dira, beren aziendak 100 abelburu Erdizera, alatzera, bazkatzera eraman dituztenak, ez? Magnesitaz Navarrasek 38 lanpostu proposatzen ditu Erdizen. Gogoratu behar da, gehienak badaudela, horiek mantentzeko, 28 urtez gehiago mantentzeko, aipatzen ditute gutxi batzuk eskuekin kontatzen aldira sortuko lituzken berriak, beti enpresak dioenaren arabera. Enpresak bere lanpostu horiek mantentzeko dena den ezin da atzendu, 450 familia horien bizkar izanen liratekeela lanpostu horiek. Horiek beren lana ezin egin geldituko liratekelako, beren aziendak ezin izanen lituzketelako Erdizen alatu. Hortaz, 450 familia horien lana ezin zen bideragarria izan, eta deuseztatu eginen ziren lanpostu horiek. Deuseztatuko zen bezalaxe Erdizko altxor naturala, mendez mende Baztandarrek mantendu dutena, eta beraiei esker oraindik orain duguna, ez? Erdiz bisitatzea bertzerik ez dago hortaz jabetzeko. Eta Nafarroko gobernuak hori guztia deuseztatu nahi du. Deuseztatu nahi du 450 familia horien lana, bizibidea, eta deuseztatu nahi du mendez mende zaindutako, landutako lur hori. Gainera, zer eta Baztandarren bizkar, doike, baino herri lurrak, Baztandar guztienak diren komunalak, enpresa multinazional baten esku utziz. Eta hau, gainera, Baztandarren eritzia kontuan hartu gabe. Behinta berriz, saiatu da Baztanen galdeketa bat egiten, 3 aldiz ere ukatu da, debekatu da galdeketa hori, eta ezin da atzendu ere Baztango erakundeen gainetik pasatu nahi duela, Baztango batzar nagusiak eta Baztango udalak, batek zein bertzeak, behinta berriz adierazi dute proiektu honen kontra daudela. Hortaz, onartezina da, Magnaren eskutik, Nafarroko gobernuak Baztandarrak aspiratu nahi izatea. Hau ez du onartuko, doike. Zar egoitzetako lan hitzarmen duinaren aldeko mobilizazio eguna egin dute ELA eta LAB sindikatuak. Lan sektore hontako 21. lanuzte eta greba eguna izan da, ELA eta LAB sindikatuek deituta. Langilek inplikazio handiagoa eskatu diote Nafarroko gobernuari lan baldintzak eta zerbitzuaren kalitatea hobetzeko. ELAk elkartaratze egin du Nafarroko Berdintasuneko Institutoren parean eta LABek bide mozketa Iruñeko Konde Olibeto kalean. Maite Olano, LABeko ordezkariarekin egon gara. Bai, presturi izena bizena. Maite Olano, LABen liberatua naiz, arretxeak eramaten ditutena, eta honen gaina langile izan naiz, 22 urte, sektore honetan, eta ikusten dugula Nafarroko hitzarmenan orain dela 4 urte guk hasi ginen bideratzen, esaten beharrezkoa ikusten dugula hitzarmen hau Nafarroan bertan egitea
eta hemen negoziazioa eta hemen langileak bere eskubideak eta bere lan baldintzak hurbilagoak dialako, eta bueno, ikusten dugu beharrezkoa era. Hasi ginen lapen moduan hau eramaten, eta jarraitzen dugu bakarrik kaleratzen guk. Zegatik beste sindikatuak, bueno, batzuk ja juntzian intersindikaletuikan, eta beste batzuk pues, ez dute ikusten beharra honen bultzada egitea, eta hori ez. Azkenean langile prekario batzu dira, 4 urte daramate hitzarmen estatalakin, eta baldintzak oso txarra dira, eta hau itxi behar da. Bai Nafarroko gobernua eta bai patronalak esaten dute hau beharrezkoa dela, baina ez diate adosten, eta denak, bueno, diruen kontuan asuntua, eta hori. Aipatu duzu 4 urte borrokan, duela 4 urte pandemiak agerian utzi zuen, zaharretxeetan, adinekoen egoitzetan, zen olako lan baldintzak ziren, ezta? Hori azkenian, pandemia bai jendia ikusi zuen ze beharra daude eta ze baldintza daude sektore honetan, baina hori langileak esaten zuten eta beharrezkoa ikusten dute. Eta hori azkenian Nafarroko gobernuari eta patronalari deia egin genion, baina ez ziguten, hasi zian arduratzen, baina ez dute kabo ez ere egiten. Zen olako lan baldintzak daude, zen norabidean jarri nahi dituzue, lan baldintza horiek konbenioaren bitartez, lan hitzarmenen bitartez? Badakigu lehenengo hitzarmena izango dela, eta lehenengoak ez dira izugarrizko baldintzak lortzen, baina bai hasia, ez? Orduan ere murrizkera, hori bai, soldata igoera, bai edo bai, eta SMI oso gertu dakaten, eta ordu pila bat sartu dituzte, ari geha hitz egiten 1.700 eta 92 ordu aurten sartuko dutela, eta ez dira ireitzen 1.200 eurotara. Osea, hori kontuan eduki behar dugu, eta gero ere kontuan eduki behar dugu sektore hau feminizatua dela, eta zaintzak baldintza bere etxean eramateko ongi oso zaila dira. Hau ere kontuan eduki behar dugula, hauek egiten dute lana egunero. Ez daude jaiegunak, ez daude gauak eta ez daude zerrez, dena egiten dute. Orduan hori ere kontuan eduki behar dugu. Sektore honetan ere eragina dauka privatizazioa, ezta? Hori, azkenean aurkitzen gea bi patronala oso handia diala, bat arnea egiten dula bakarrik estatalakin, beste batzuk badakate konbenio propio batzuk eta pixka baldintzak hobetzen dutela, baina azkenean hori enpresa batzuk oso dirun kontuan, behaiek bakarrik nahi dute zenbat balio du aiton bat, eta zenbat dirua atatzen dute aiton amon horrekatikan, ez dago ezer gehiago, kontua egiten dute dirua. Ni esker maite. Ez da horregatik. Landagarapeneko eta ingurumeneko kontseilaria Jose Maria Ayerdik nekazaritza saiakuntza bat bisitatu du. Proiektu horren baitan ongarrik organiko mota desberdinek lurzoruetan eta laboretan duten eragin positiboa aztertu dute teknikariek, klima aldaketaren inpaktori egokitzeko. Ekimen hau, Europako hainbat herrialdetatik etorritako 100 aditu inguru bildu dituen nazioarteko topaketaren barruan kokatzen da. Topaketa hori, klimaren azpiegituren eta ingurumenaren Europako Agentzia Exekutiboak eta Nafarroko Gobernuko ingurumen zuzendaritza nagusiak antolatu dute. Landa bizita intiak labore estensiboetako ongarri mineral eta organikoekin ensaiatzen duen lursailetako batean eginda eta epe luzera nekazaritza lurzoruek Nafarroko nekazaritza ingurumeneko baldintza zehatzetan dituzten beharrak zehazteko. Ayerdiren hitzetan horrelako ikerketa balio handikoak dira, emaitza finkatuak lortzeko aukera ematen baitute. Ongarriak aplikatzeko unerik egokiena, haien banaketa aplikatu beharreko dosia ezagutzeko. Benetako beharretara egokituz eta ondorioz nekazaritza sektorerako baliabideak aurreztuz. Olorizko lursail esperimentalara egindako bizitan, Nerea Arias, Indiako espezialistak azaldu duenez, nekazaritzako saiakuntza horiekin gai gara nitrogeno organikoaren baliokidetasun koefizientea lortzeko, hau da, ongarri organikoen, ekarpenarekin ordezka daiteke nitrogeno mineralaren kantitatea.
Aurreko esperientzietan adibidez ikusi dugu konpost motako ongarriak aplikatutako nitrogenoren 30% laborantzarako eskuragarri dagoela eta ondoriozko ongarri mineralak aurrezten direla. Jardunaldian nabarmendu du Nafarroan klima eremu ugari aurki daitezkela 100 kilometroko distantzian prezipitazioak izugarri aldatzen dira eta horren ondorioz foru komunitatea paisai aniztasun handiko lurraldea da. Nekazaritzanen ikuspegiti bereziki eta lurzoru mota asko eta erabilera desberdina ditu. Nafarroko gobernuko larrialdietako zerbitzutako ordezkariek transizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministerioak Guardian Errioxan antolatutako baso sutearen simulazioan parte hartu zuten asteazkenean eta Errioxako eta Euskadiko larrialdi zerbitzuek ere parte hartu zuten. Ariketaren helburua zen esku hartzen zuten operatiboen prestakuntza eta erantzun koordinatua hobetzea baso sutearen ondoriozko larrialdien aurrean. Ariketa honetan baso sute batek eragindako larrialdiaren simulazio egin zen, ekaitz elektriko bat igaro ondoren. Hasierako foku ugari zeuden Errioxan eta Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroko lurraldera zabaldu zen, 3 erkidegoi aldi berean eraginez. Zehazki simulazio udalerri hauen artean egin zen, Abalos, Errioxan, Samaniego, Guardia, Leza, Elbila, Kripa, Lanciego, Ekora eta Oion, Euskadi eta La Población, Marañon eta Aguilar Kodez, Nafarroa. Guztiak ere 3 autonomia erkidegoen arteko mugetan daude. Ekitaldiaren helburu orokorra zen zenbait autonomia erkidegoari eragiten dieten suteak itzaltzeko gailuen arteko lankidetza hobetzea, elkarrekiko laguntza segurua eta eraginkorra izan dadin, eta eskura dauden giza baliabideak eta baliabide materialak batera erabil daitezen. Gainera, helburu espezifikoak planteatu ziren eta simulazioan ebaluatu ziren. Horrela, inplikatutako administrazioaren baso zuten ondoriozko larrialdetako aginte sistemen bateragarritasuna probatu zen. Baliabideak partekatzen diren baso zuten administrazioen arteko koordinazioa eta lankidetza aztertu zen. Eta itzaltzeko aginte bateratua ezarri zen. Aireko eta lurreko bitartekoen integrazioa ere ebaluatu zen. Bai eta hien arteko koordinazioa eta komunikazioa ere. Eta azkenik, zu itzaltzen erakitei lotutako alderdi logistikoen koordinazioa probatu zen. Iruñak sexu eta genero aniztasunaren eta LGTBI berdintasunaren lehen plana egin du eta agiri horrek berdintasunaren eta sensibilizazioaren aldeko eta LGTBI fobiaren aurkako ekintzarako tresna izan nahi du, datozen urteetan. 2028 denbora muga gisa hartuta plan hau Iruñako udalak sexu eta genero aniztasunaren zeharkako ikuskerari heltzeko ematen duen lehen urratsa da. Udal politiketan eragiteko, gizartea inplikatzeko eta LGTBI kolektiboak eta elkarteak ikusarazteko bidean. Zaloa Basabe berdintasun ekintza komunitario eta herritarren partaidetzako zinegozio ordezkariak, Elian Peña berdintasun ekintza komunitarioko eta auzoetako zuzendariak eta Vanessa Egiluz berdintasun udal teknikariak aurkeztu dute dokumentua. Tokiko gobernu batzarraren onespena du dagoeneko eta arratsaldean bertan berretsiko du osoko bilkurak. Planak herritarren eta LGTBI kolektiboen 1000 ekarpen baino gehiago biltzan ditu eta 4 helburu orokor biltzen ditu. Administrazio inklusiboa bermatzeko LGTBI entitateen eta persona baliabideak indartzea eta hien ikusgarritasuna sustatzea. Herritarren artean gizarte aldaketa sustatzea eta sexu orientazioagatiko, genero adierazpenagatiko eta sexu eta genero identitateagatiko diskriminazio eta indarkeria ezagatzea. Horri beste 27 helburu estrategiko gehitu behar zaizkio, horiek lortzeko udalak 109 ekintza diseinatu ditu. Poz haundiz gatoz gaurko prentsaurreko honetara, behingoz Iruña lehenengo LGTBI plana onartu delako. Batzuen erresistentzia gaindituz eta gehiengo sozialaren babesarekin, Iruña izanen da Nafarroako lehenengo hirian non aniztasun sexualaren aitortza, balore demokratiko gisa Iruña inklusibago baten parte garrantzitsua izanen den. Iruñako udalak eta parke eta lorategi publikoen Espainiako elkarteak Parhab 2024 kongreso antolatu dute maiatzaren 8tik 10 baluarte biltzar jauregi eta auditorioan.
Foro espezializatu horrek aurtengo edizioan naturan oinarritutako soluzioak izanen ditu ardatz etorkizuneko apustu gisa, eta 500 persona baino gehiago bilduko ditu 3 egun hoietan eginen diren hitzaldi, mahai inguru eta networking jardunaldietan. Atzo goizean Joseba Siron hiriko alkateak eta Pedro Calaza, presidenteak Parke eta Lorategi Publikoen Kongresu Nazionalaren 50. edizioaren programa aurkeztu dute. Edukiak 4 gai multzoren inguruan bilduko dira eta nozen ikuspegitik aztertuko dira. Hala, soluzio horiek lurralde antolamentuaren esparruan nola garatu aztertuko da, hiri mailan nola aplikatu, berdegune publikoetan nola gauzatu, eta azkenik aukerak eskala txikiko proiektu eta proposamenetara ekarriko dira. 3 egun horietan Italia, Frantzia eta Alemaniako 30 bat hizlarik tartean aditu profesionalek eta zientzilariek naturaren potentzialari eta onurei buruzko esperientziak eta ikerketak partekatuko dituzte hitzaldi eta mahai inguruetan. Nafarroko dantza garaikidea DNA 2024 programa Bianako Printzia erakundeak eta Baluarte Fundazioak antolatua apirilaren 12an itzuliko da bere erakustaldien hasierarekin. DNA foru komunitateko lurralde osoan dantza garaikidea eta mugimenduaren arteak sustatzea helburu duen programa artistikoa da. Egitarau erran bezala gaur hasiko da 18 erakustaldi artistikoekin 4 konpainia garatuak Zuk Performing Arts Dinamo Dantza, Dissident, Zia eta Riar konpainia foru komunitateko hainbat herritan, eta maiatzaren 10ean bukatuko dira. Lan hoien estrenaldien aurretik astebeteko egoitza tekniko bat egongo da. DNA 2023ren emaitza diren sorkuntzak estrenatuko diren egoitza berean. Erakustaldiez gain 4 egoitza artistiko egingo dira, bitartekaritza jarduera batzuk, egoitza teknikoak, tailerrak, flashmob eta eskola magistralak ikastetxekin. Atalak sarea mugaz gaindiko proiektuaren barruko jarduerak eta Nafarroko Unibertsitate Museoarekin eta Dansa Valentzia jaialdiarekin lankidetzan. Kultura Bianako Printzia erakundeko zuzendari nagusia Ignacio Apeztegia Morentinen hitzetan Nafarroko dantza garaikidearen sektorearekin egindako elkarlanaren eta hori posible egiten duten erakunde publiko eta pribatuen arteko aliantzaren emaitza da proiektua. 3 helburu nagusitu ditu. Komunitate artistikoa ikusaraztea, programa gure foru komunitatearen lurraldean edatzea eta publikoa disiplina hortara hurbiltzen laguntzea. Hauek dira bere garapenerako aukeratutako eszenatokiak: Alsasu, Ansoain, Agoitz, Castejon, Korella, Lizarra, Etxarri-Aranaz, Lesaka, Murtxante, Noain, Peralta, Ribaforada, San Adrián, Zangoza, Tafalla, Biana, Atarrabia eta Zizur Nagusia. Hoiek guztiak Nafarroko antzokien sareko kideak dira eta udalek programan laguntzen duten. Lesakako San Fermin elkarteak Lesakako udalaren eta Nafarroko gobernuaren laguntzaz Ipar Martxa astapen ikastaro antolatu du apirilaren 20an larunbatean goizeko 10:00 ordu batetara. 15 euro ordaindu beharko dute bazkidek eta 30 euro bazkide ez direnek. Plaza mugatuak izanen dira eta txartelak erosteko azken eguna apirilaren 18 izanen da jubilatuen ostatuan. San Fermin elkartetik jakinarazi dutenez irakasleak eramanen ditu makilak eta ikastaroan parte hartzen dutenek berriz oinetako eroso eta arinak, arropa erosoa eta motxila txiki bat eraman beharko dituzte. Ipar Martxaren alderdiak makilak erabiltzeko moduak hainbat lurretara egokitzea eta Ipar Martxa irtera izanen dituzte.